Kasu horietan zorigaitzez, kafeak ez ditzake loskasaren gaitzak ezti. Pitxertara bat ustuaren, iratzarria ez denak lotan jarraitzen du. Hau izan da mundua mundu denetik gauak bilkuretan higatzen dituztenen legea. Eta non ez den legeen austea erioaz saristatzen zoritxarreko Antigona hark irakatsi ziguneran, legeak alda ezinak dira. Goiz hartan, in extremis idatzerrein nintzenean, bezperako Macadam Drive aspergarrian gogoan ibili pentsamendu ez oroitu nintzen. Denboraren iragateko bidean frankotan bere bil landerrean ezartzeraino, zenbaitek ametsa eta besteek delirioa deitzen zuten buru barneko elementuen putzuko ateak irekitzera uzten nituen. Orduak bihikatzea salbu, enuen ezer konpontzen edo egoerak ordokatsurik askatzen. Etzen neure helburua ere, halatan noiztenka otsoekin dantzan harrapatzen nuela iruditzen zitzaidan, eta Norma Jeanekin solasean gastatzen nituen kilometroak. Amoros baldin banintzan maitasunaren arazoa aurki eta binperretik aztertzen nuen, gau hartan, negarhegian, No Surrender kantua entzutean, bide ertzetan sahatsak lili ikusi nituela gogoratzen nintzen soilik, eta aski zen. Jaikitzerakoan, biologiaren kezkak gatibatzen ninduen eiki. Adibidez, atzo adiskideak bere sukaldean kuskusa jaten ari ginela, kontatu zidanan eukan zirurikan goiti eta beheiti. Ikuz, baina zuri ez daitekeen bele baten antzera.